Gabón guztioi. Gabón, eta lehenengoz eta behin, eskerrik asko bihotz bihotzez, ba, gurekin egoteagatik, zuen konfiantza eman izanagatik, egin duzuen lan guztiarengatik, eta EH Bildu den komunitate hau osatzeagatik. Benetan, eskerrik asko. Inoiz, baino, esker honekoago gaude alde horretatik zuen lanagatik eta eman duzuen guztiarengatik. Gau kaskarra da, gau txarra da EH Bildurentzat, ez du eskutatuko, ezin du eskutatu, argi eta garbi dago hori. Ematen du estatu mailako logika nagusitu egin dela hauteskunde hauetan, eta hori dela eta ba, guk ez dugu hori interpretatzen jakin izan, eta herritar askok beraien atxikimendua guri eman beharrean, beste indar politiko batzuei eman diete, pentsatuz, beraien botoa horrela baliagarria izango litzatekeela. Hori esan da, argi eta garbi daukagu, erori garela, eta ez dakit Pablo Gorostiaga Laudioko alkate ohiak bideo horretan, kanpainan jarri dugun bideo horretan ikusi duzuen, baina berak esaten du, askotan erori garela. Gaur ere erori gara, baina bihar jaiki behar dugu. Eta bihar jaikitzeko zuek guztiok behar zaituztegu. Behar zaituztegu. Behar zaituztegu eta nahi zaituztegu gurekin batera. Bide bat egiten ari gara, duela hilabete batzuk hasi ginen bide bat egiten, eta nik eskatzen dizuet, benetan, mesedez, konfiantza eukitzeko, bide horrek denbora behar duelako, eta bide horri ilusio eta itxaropen guztia eman behar zaizkiolako. Benetan, ziur gaude, bide hori egingo dugula, Euskal Herriak EH Bildu indartxu bat behar duelako. Eta aldaketa politikoa gertatzeko, bertatik bertara egiteko, Euskal Herriak, Euskal Herriko gizarteak EH Bildu indartxu bat behar du. Eta hortarako zuek guztiok behar zaituztegu. Bihar, etzi eta etzi damu. Eskerrik asko eta animo eta aurrera. Lortuko dugu, lortuko dugu. Gora Euskal Herria askatuta, gora EH Bildu!